San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, piztu da Kristo hilen artetik, heriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, heriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itzuliko dira bizira. Baina bakoitza bere garaian. Lehenengo Kristo, lehen fruitua denez. Gero Kristorenak, hau berriro etortzean. Jaunak esanak. Jesucristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Eguerdi aldea zen, eta ilundu egin zuen urbira osoan 3 arte. Eguzkia ezkutatu zen, eta santutegiko oihala erdi-zerdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen, aita, zure eskuetan uzten dut nire espiritua. Eta hau esanik azken arnasa eman zuen. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa. Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus, gurutzitik eraitzerik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inore hortzi gabeko hilobian ipini zuten. Jaunak esanak. Bizia, doai handi bat bezala, ikusi beharreko errealitatea dugu. Hala baita, doai handi bat, oso gauza, misteriotsua eta aldi berean ederra. Bizitzak ere, gauza momentu gogorrak, zaiak, horitak, tristeak, alaiak, benetak edukitzen ditu, baino misterio zoragarri bat da bizia. Eta heriotza gertutik ikusten berularik, nik esango duke, bizia gero eta gehiago estimatzea eraman behar gaituela horrek. Heriotza ikusteak, jakitea gure bizia mugatua dela, horrek eraman behar gaitu gehiago estimatzea. Ohartzera, ze doai handia daukagu. Eta bizia estimatzea, batez ere, nik esango duke dela, jainkoak erakutsi ditu bezala aprobetxatzen saiatzea. Mundu hontako gauza ederrak disfrutatuz, mundu hontan dauzkagun guzti horiek estimatuz eta ingurukoei eta mesedeak eginez lagunduz. Halako esagerizake pertsona batek utzi dezaken gauzarik ondienetako bat da halako oroitzapen on bat. Ingurukoek esatea ze jator portatu zen, ze gustora egoten jandearekin, ze hoi guztia benetan asko balio du gauza dugu. Eta biziaren esatean bezala, guai, misteriotsu eta zoragarria da baino badakigu bukatzen zaigula mundu hontako bizia.
Horrek ez du esan nahi, gure biziak erabat bukatzen denik heriotzarekin batera. Alde batetik gelditzen dira mundu honetan guk egindakoak, gure oroitzapenak, gurekin bizitutako gauzak edo guk egindako gauzak ere hori denak gelditzen dira. Baina bestetik ere badakigu ez gerala materia hutsa eta gure parte espirituala ez dela desagertzen heriotzarekin batera. Jesusek erakutsi digu gainera jainkoak eta errukitsuaren jainkoak beti hartu nahi gaituela eta esperoa gaitula, beso zabalik, hoitzera kristau guztiok eukidaren komentzimendua. Egin gaituen jainkoa, ez baitera kasualidade huts bat, eta maite gaituen jainkoa eta errukitsuaren jainkoa hor esperoan izango dugula. Eta haren gana joango gerala. Horregatik ere badakigu gure hildakoekiko harremana ez dela erabat bukatzen heriotzarekin batera aldatzen baizik. Gaurkoan hemen elkartu dira Xanti gure senidea esperitzea. Bere alde erregutuz, berari gure eskerrona adiraziz, gertuko ere gure maitasuna, gure gertutasuna, batez ere eskatuz ere jardunkoari goiko zeruan har bezala. Han eduki bezala beti egeko bizia, han izan bezala erabateko zoriontasuna. Hemen gure parrokian, esan dut, gelditzen direla, egindako gozaketa, hori dutzen digu jaiek, jaiotza jartzen dugu hortan, dagoen irudi hori berak egina da, bere borondatez, honean parrokiako eta bere oroitzapena ere hemen geldituko da, hemen izango dugu bere oroitzapen hori. Eskatzen dugu bada jardunko onari, gure senidea goiko zeruan har dezala, eta berak handik, Xantik handik, gure alde egiten segi dezala. Amen.
gehiago oraindik, ere bizi eman du guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu postez beterik kantatzen dena.
Begiro zorionak itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaino dela. Zure eta zure orketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zure esanara, uste gure bakea guztet dizuen, nire bakea ematen, begira zure erizaren sinisuenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, maio zure erizaren bakea, eman batasun, errege bizi bezerak izaldi eta izaldi. Amen. Bakea, beti zuekin. Eta zure